Bai maite, hirugarren galdera, bertsolari ere bazera, eta momentu temple handia behar da, eta sakontasun handia behar da momentuan bertsotan aritutako ere bai, ez? Nik gogoan dut, erralderen urte muga nola etorri zinen, hori laguntzea, eta bertsotan aritu zinen orduan ere. Gogoan dut ere, nola Madriko Kongresuan bertsotan hasi zinen, eta Kongresuko presidentak isile arrazi nahi izan zizun. Eta gogoan dut, azkeneko urte honetan, Michel Berkoririgoren zendu zenean, bertsotan aritu zinen ere bai, ez? Eta galdera nik uste dut, aurrekoarekin eta bertsotasunaren hilore jarraituaz, baina galdetuko dizut, zer izan da Michel lehen sektorearentzat eta politikarentzat Euskal Herrian? Oraindik barrua ikutzen dit, egia esan da, Michel izan da maisu handi bat, pertsona ikaragarri bat, argia, sakona, apala, zorrotza, konsekuentia, pentsatzen zuena, esango zuena bere apaltasunetik, baina egingo zuena. Nik uste dut, iparraldian nekazaritzak eraman duen norabidean, ardatza, Bera, gogoratzen naiz, ona etorri eta nola ikaratuta gelditzen zen, hemen ikusten zituen halako intentsifikazioko baserriak eta nahiko txundituta gelditzen zen, ikusten zuen diskurso bat, zer egin nahi izan eta gero kontrako bidea egiten ari ginela, baserritarrok beste kontrako bide bat egiten ari ginela. Eta orduan, berak erakutsi dugu nolabait aztertzen gauzak eta jendearekin empatia hori sortzen eta aurrera egiten aliantzak sortuaz. Oso, eta batez ere, esaten duguna gero egin. Eta hori da nik uste dut iparraldian lortu dutena. Gauza bat lehen iraunkortasunaren bidetik, bere esaera bat zan, hobe 3 baserritar txiki handi bat baino, Baserriak bizirik iraunko badau, izango da, jente asko hor lanian daolako. Eta ondokoa, etxai ero konpetitore baino, lagun bezala ikusten badugu, horrela bakarrik egingo dugu aurrera. Eta konsumitzailearekin, eroslearekin, konfiantza izenaz, eta benetan esaten duguna eginaz, Eta hori, bide hori jarraitzu dute, eta nik uste dut erakutsi digula berak une bakoitzean, nik askotan orain, ez dakiz zer proposamen ero dagoela, eta pentsatu, eta Michelek kontan, ze pentsako luke, ze lastertuko luke hau, Eta orduan nik uste dut dela, adibide bat, berak bizi guztia eraman du borrokan nekazaritza bizi horren alde, herri bizi horren alde, bai nekazaritza, baina bai politikan ere eman dituen pausuak herri bat osatze aldera izugarriak izan dira. Eta lorpenak hor daude, iparraldian lehen nolabait danontzako atzerakoia izan zitzekeena, baserri txiki, eredu sustengarri hori, iraunkor hori, askotan demonizatu edo euskeri bezala ikusi izan duguna, atzerakoi bezala, berak modernizatu egin du, eta gaur egun modernua da halako baserriari eustia, ze benetan ikusi da hori dela gizarteari aportatzen diona eta erosleak, konsumitzaileak gustora izango dituena, produktu osasuntsuak, genetikoki eraldatu gabeak, kimikori gabeak, ganaduak baldintza honetan hasiak, langileak baldintza honetan, baserritarrak baldintza honetan izango dituena, eta hori da elikadura burujabetzaren eta nekazaritza iraunkorraren oinarria, eta Michel horren aitza dela esan genezake. Beraz, bide hori jarraitzia da berai egin aldi egun mesederik eta omenaldirik ederrena, bere eredu hori hartuta, esaten duguna egin. Eskerrik asko, Maite. Zuri.